Guk hasi ginean urtarrian. Osa, bestiak abendura arte egon ziren, orduan, Olentzeroren kalejira baia antolatu gendun guk, baina guk urtarrian hasi. Ostiralean hasiko zen, 7etan, trikipoteo batekin, eta gero joako neskak egingo dabe dantza bat, 3 dantza, umetxuak etorriko dira, gero trikipoteoakin segiduko, eta gero gabian dakau 2 kontzertu, De Bartels eta Judas, Eibarko 2 talde, eta, negendun pixkat Eibarko taldieri garrantzia ematea holako jaizetan, ez? Pixkat euskalduntzeko, herriko taldieri laguntza eskaintzea, bai. Eta gero, larun batian dakau txiki krosa, hemen urkikurutzeko batik hasiko da, bueltatxo batzuk emango dute umiak, paia lehiaketa, ez ba naiz konfunditzen, 25. urtia itzen dela. Jendeak ezautzen dira urkiko jaizak, lehen langostinuak, zianak, brasileinak, paia lehiaketa ipini dugu horren. Eta gero arratzaldian, dakau urtarrietik aurrera induen sosketa bat, kirol kamisetena, sosketa ingo dugu horre estenatokian, eta gero dago umien dako aktibidade batzu dakau zor, umi haue parte hartzeko jaizetan. Oin arte igual ez da enfokauta jaizak umie getxau persona nagusien dako, eta pixkat eman dotzau umieri be garrantzi puntu bat. Eta gero gabian dakau kontzertu bat, Fito eta Fito Ipaldizen tributua, saksua Javier Alzola da talde originalekoa. Espero dugu jendiari gustatzea, aurten aldo una indou. Ni lehen urtean egon nintzen zubi inguru, zubi antzeko bat eitzen ez, sarretatik berrietara laguntzen, eta aurten 4 sartu gara, iriatik eta beste 2. Eta, aleginak eitzen jai hon batzuk prestatzeko. Gu espero dugu dano gustora egotea, bai gaztiak eta bai nagusiak, eta umiak, eta... Egia dabe bai, hartu dugula, pandemiatik ona, lehen ziren 3 egunetako egitaragua. Eta pandemiatik ona, ez dakit diru aldetik eta bai igual diru gutxi hau ekidabei eda, 2 egunetara mugatu indala urkiko jaien programazioa. Orduan gue bai jarraitu dugu. Hasi gara poliki-poliki, azkenengo urteko programazio berdina gutxi gora bera, sartu dugu umiena, sartu dugu igual trikipoteo bat bai, ez dakit, beste urteetan ez dakiteo. Aldaketa txiki batzuk egin dira. Hori da. Baina, printzipioz segiduko 2 eguneko gitarauakin, gero hemendik aurre ikusten dugu, diru aldetik ingreso gehiago dauz, jende aldetik laguntza gehiago dauz, eta anima holek 3 egun egitera, aurreko komisioa diru kantidade bat laga zozkun, eta hori loteria, gabonetako loterizia, gamisetan rifak, tabernetan eta denetan epindizuz itxulapikuak, eta sosketa egin ditugu, sosketa egin ditugu taberna batzutan. Hori da, lote bat, bitxuleta eta txorizo lote bat, hori zenbakiekin jendia apuntau dago, eta hortik hanbe bai, atera dugu. Eta, holan, uste du. Eta gero ja, edo tabernei, edo establezimenduei, egin behar dugu urkiko jaiak, laguntzen doztazu, behai. Nik ez da, beste barrizuak ipurua, main eta honek ez naiz egoten asko. Baina urki, por ejemplo, hastien ziar eta asko jetxi da. Jendia zentrora juten da. Orduan, gune genduna da, urtian behin, dana juntau, asteburuan bat pasau, egualdixak laguntzen daben. Bai, eta intensio hori eukitzeak, enotek edez, ez dut egin ez ebez, saiatzen gara eta ez baldin bada irtetzen, jazta, saiatu ingara eta listo. Egia da igual, lehen esan duzuna, jai batzordean sartuta egoteko eta jende gutxi edo, momentuz ez dugula bilatu asko edo aurkitu, baina gero nik uste dut jaien egunean bertan, bentsat Olentzeroren kalejiran eta tortian lehiaketan eta beti dau jendia eskuak emateko eta laguntzen dutzu. Hori da, bai. Beste gauza bada, komitzioan sartzea eta orduak ez, orduak sartzea, hori zailagoa da. Hemen nimauko neban jendia etortzea, asteburuan pasatzeko, umien dako jolasa dauz, nagusien dako txaranga, trikipoteo, kontzertuak, eta gure partetik dan epini dugu eta oin espero dugu jendia etortzea, disfrutatzea eta 2 egun oso ondo pasatzeko goguakin etortzeka. Eta nahi baldin badute komisioan sartzeko, eskusa bali gauz.